Kaixo, txoriene, kaixo, ziguriturrita lankide maitea. Gora etorri gabe, maite minduen eguna da, bai otzaiak amala, baina... Otzaiak amalau da gaur? Bai, Patrik, gaur otzaiak amala. Ez dizu paritxu ezer buikotea. Ez jatlorarik, igual ointxe sorpresa. Nik baialereri jarri diotan, gozaria eraman diot, berari nire semei ere, ze maite ditu berai ere, eta ama lasai gero zerbait eramango izu dela. Zerako pertsona ona, zerako pertsona ona. Ni eske sorpresa bat, espero ez da gabien ziur. Eta deni zuri ere bai, orduan, gurutzatu atzamarra ba, ez ba. Ez baukazu sorpresarik, Denis? Akabo. Bueno. Kaixo, Patricia, zemuz? Errezetakin mesedez, errezetari goiaz. Eta klasikoa, handi bat txorienekua, aspaldixen ez dudela itxen aragi bolak, ez da? Ba gaur, heldu deguna. Eta gaur ingot, errezta bat, oza, saltza batekin nola normalin ez dutela itxen, eta da saltza korearra. Hau, San Valentin egunean oso ohiko izaten da, bai, kontatu. Bai, bueno, gorri koloreko saltza izango data. Orduan, gotxuian saltza erabili nauen aurrekuan basaietzak itxeko, eta hor, atxedean da, txorieneko oskaibuen aukonez, esan dut behitxu, gaur, erabiltzeko eguna da. Beraz, kontakotzu zelan doian saltzia. Eta kosinauko. Aragi birrindua, berakatz txikitua, ogisa eta esnia, arrautzakin eta gotxuian saltzakin nahasiko. Bolatxuak ingo, eta batzuk ingo itxugu plantxan, eta beste batzuk 20 minutuz 200 gradutara erre labian. Arroz apurat be kosinauko, eta gero saltza itxeko, berakatza, jengibrea, gotxuian saltza, azukria, soja saltza, barazki salda eta arroz ospina sartaginean jarriko, eta 5 minutuan irakiten utziko. Iragaziko, berakatza eta jengibriak entzeko jarraian hartu almidoia urakin nasi eta botako saltza loditzeko, eta gero aragibolak horra botako saltzakin, eta gero zerbitzauko arrozakin, eta sesamo asixekin. Beraz, bueno, aragibola berez, nahasketiak berez, ez daukainungo misterixorik zeda, bete itxen duguna, hau da, aragisa, ogia, esnia, berakatza holan birrindu eta arrautza, baina kasu honetan eramango dau gotxuian saltza apurtxo bat. Korea rikutu hori da, gehiama saltzagatik gero egingo duzula, gehitzen diozula. Saltza eta gero, bueno, saltzak eramango dauenez, bueno, soja saltza, gero jengibre holan birrindua, arroz ospina, horrek emangotza, bueno, asiako ikutua. Gotxuian, oza, korearra gotxuian ga erabiliko dotelako, dala holako, bueno, hango saltza bat. Eta ez da, aragia txerrikiana, ez? Bai, euneko gainera gaure ez dute nahasketarik, eta gero hori, hemen txer, ogisa ikenduko zauertzak, isa ez da ogisa heltzen, ze hori ikusi dute arratitxo bat etoten zela. Baina gozetuta etorri da, eta arratoi hori gozegabe junda etxera. Orduan hori da, bueno, ez? Zakit, auskalo... Ze trauma zeukan, arretoitxo gaixo horrek. Baina, bueno, ogia janda, tripa beteta junda. Patrik ikusi goia, zeten dozu ogia jaten behar dut. Dena, parkatu da. Bueno, esanak, aragixatuarekin hasiko da. Txerrikiari jendea pixkat, betu, ni banaiz, aragi bola egiten ditu danean, normalean txala, baina beti gehitzen diot, txerri pixkat, 125 € gustatzen zait, gehiamaz xamurrago, ez? Koipea behar du. Egiten ditu gonean aragi bola batzuk, arategira juten garenean, normalean, aragiak erabiltzen dira, bueno, esan dezagun, txarrak, ez? Ez dago aragi txarrik, baina badira atal batzuk, xerra moduan erojateko, entreko bat ez du erabiliko, naiz eta erabili aldu, baina ez dauka zentzurik, ez? Eta bai, txala erabiltzen duguna, txala izan barra bada bakarrik, koipe pixka gehitu behar zai, orduan hor, bueno, arakina badakite, ez? Eta neita, hor, atal batzu botatzen dituzte, koipe zatiarekin, baina hori ez da kalidade txarreko aragia sartzen ari direlako. Baizik eta ari dira, xamurtasun ematen, aragi hori, koipe pixkat behar du. Hau izango da, eguneko txerria eguneko koipia. Ni hori bitxu, esan duzuna... Esan duzuna, ontsa aragixan eta hori pasatzen da helen hamburguesakin, ez? Zuzoitzen, arategira eta eskatzen zinuen hamburguesia, da esan, bueno, hori, ez soberen zaukien aragia tala, horrelan birrinduta, baina bai, izeten zan, esan izeten azpizun bat, ez? Ez dago zentzurik gaina. Ez dago zentzurik. Eta gaur egun zoi ez da, hamburguesat, txuleta hamburguesa. Eta ez dakizen, azpizun hamburguesa iria zabalgazta egin da. Saltze dituzte horrek atalak onak, esaten duzula, gainera hori, plantxan egin ja, ez? Eta gainera ordaintzen duzula, ze atal horrek izeten die, askoz be garestixabak, orduan horrek merezi dau, plantxan horan jatea edo, erreta horan txuleta bat, eta beste atal batzuk,
Hori, birrintzeko ona dienak. Lehengo astean hitz egiten duena, Patri, azkenean izen dituenean honek hamburguesa korearrak, ez? Bai. Azkenean jatetxetan eta nahi dute, bakoitza bere zigilua eta hamburguesa mundua, modan dagoenez, eta aragibolekin berdina, bueno, aragibolak esan dugu, desagertzear daudela, etxeetan tamales gero eta gutxio egiten dira, baina nik ikusi izan ditu baita, arategi ero, jatetxeen baten ero, hartu eta beraien ikutu berezia mane, aragibola, aragi onarekin, ez? Ez daukara zentzuri, nik beti esan dut. Entrekot bat, txuleta bat ero jan nahi badu, nik hori nahi du jan, plantxan egin da. Nik ezeazu hori hamburguesan ero xeatuta eman, ze ni nahi duena da, koska idean, ona baldin bada, zer xamurra dola biguna desegin iten zaigulagoan, nabarituko dugu, osua, nor gehiago disfrutatuko. Bestea xeatuta nahi eta nahi ez, hamburguesan doana, ero aragi bolan beti xamurra da. Hori nahi eta nahi ez, espaitu aragi bola horiek, gero saltzan izaten, bi orduz hor irakiten da, lehorrak utzi, eta hau, gaina erresta hau ditu, koipetxu haua atarako da, ze esnia enaukan, nik osagaiak idazten da, zelan astu jatela esnia, eta esne gaina. Baina hori esan behar, Patri, honek gauzak esan behar, gaur nahi eta krematxago puntu emateko, hau esne gainarekin egingo du, eta horrekin, gehatzen za, hola, super pro. Bai. Eta ontxe, bueno, onena, eltzen da. Eskua sartu eta nazti merde. Apretatzea da. Aragia daukana, aragi bolaki, aragi xeatua, erosten dugunean, arategian, ero denadakoa, erosten badu beste paketikoa. Irekita zeituan, aldan azkarren janin behar direla, ze azkenean, horre, badakizue, dana apurtuta eta txikituta denez, oxigenoarekin eta zuzen hauga, harreman zuzena, eta orduan mikroorganismoak gero sartzea, bakteriak gero, errexagoa da. Orduan beti, aragi xeatua normalean, erosi eta egunean bertan, kozinatu, urrengo egunean, baina hori, aragi bolakein, zerbait. Eta askotan, nik esaten duen, arrai bat, aragi bat, baldin badaukagu. Eta ja ikusten dugu, ez dagoela ona, baina ez dugu nahi jan, bintzat kozinatu zazue. Kozinatu zazue, eintzazue, prestatu zazue, eintzazue aragi bola batzuk inen boloinesa bat, eintzazue edozer, eta gero ja, behin kozinatuta horri bero bat eman diogu, hilin ditugu bakteria pila bat, eta oskailuan beste 2-3 egun gehiago irauten dizkiu. Horda, zerbait bota baino lehenago, ez bado, iraungitu bada, txarra baldin badu, usaia baldin baduka, bota. Baina bestela, eta ez badukazu asmori jateko gaur, aragi xeatu hau biharko ez da inola gonga, baina gaurkoaz bazkaltzera ez dakin nora. Izostu. Baina izostu baino nik hor nahi hau, izostu baino lehen kozinatu, ja badao lan pixkatu iui, kozinatu, eta gero bai. Gorde egun batzuk, eta gero izostu, baina behin kozinatuta. Beti esaten dugun moduan hemen txorien txantxa moduan, da eskatzen dotzuna. Tipula bat zen bat erregozi bida, eskatzen dotzuna. Aragi bat, noiz jan bida, eskatzen dotzunian be bai. Eskatzen du bai. Normalien data bada zehose, bideratzen dotzuna, baina batzutan, data baino lehen aragisak berak, zuk erostu duzu hori asko paparra. Oskailua irekita entzuten, zure sudurra izaten dizunean, betu aragia zuri deikari da. Hori da, normalen seinale txarra, hor egin alduzu, bai, izaten badolako atal lodi bat, ez? Txuleta jatetxetan da bakizu hor zintzilikatuta, izaten dituztela egunak, eta hor beti oxigenoarekin, kanpokaldearekin kontaktuan dagoena atal fina kendu egiten da. Eta gero bestea zerbitzatzen da. Orduan, badaukazu olako, azpizun bat lodia, eta ja, egun batzua mazkik, gainekua eta azpikua kendu, kontaktuan airearekin dagoena, eta bestea normalean, ondo gongo da. Baina, bueno, usaia botatzen badu, ez arrizgatu. Ez dela esango zuen, bai, jandu eta hause txorienekoak esan du, eta gero hor tripa botatzen, eta kulpa niri. Baizera. Bueno, hemen eskuak urakin, bai, pusti, eta eingoitzugu bolak, nik hemen daukot laba piztuta, labeko erretilu bat bai prest, eta orduan eingoitzugu batzuk, labian, eta beste batzuk plantxan. 20 minutu egon bidien, nik normalian, etxien, ez dagoten esolan edana denborak neurtuta programa bat eitzeko. Ni labian itxe gustatzen jaz, azkenean saltza itxutor, eta bitartian saltza itxen noia, eta pentsatzen jat oso erosua dala, eta ez dakit, teknika bikaina. Baina
plantxan egisa esan, bueno, igual askarragoa da. Bueno, baina labiak koipe gutxi erabiltzen du, garbia beste erretilu bat zikindu behar dugu bakarrik, eta bitartean beste zerbait egiten juna da, hori bada ona. Ni bai egia da... Hori bakoitzak aukeratzeko, azkenean komeni jakona. Hor komeni, bai imardana, labea erabiltzen den guztietan, saiatu beste bigarren erabilpen matematea, hau da. Azalorea induzun aste honetan, labean, bueno, azalorea inbardu dala eropetzat, bueno, aragibolak iteko eguna izan alda hori egun hori, ez? Baliatu, egun hori berdina, bizkotxo bat iteko, iasko bat erretzeko, nik egia da labean zerbait egin behar dudanean, beti oskailu irekitzen dut eta bigarren zerbait aurkitzen dut, eta bestela, bizkotxo bat egiten dut. Bizkotxoak egiteko beti arrautzak, azukrea, irina eta etxian badauzkagu, orduan hartu eta gozaltzeko bizkotxoak gure etxean eskertzen dira, eta aukeran, hobea dira horre saltzen dituzten beste pasteltxo horiek umendako eta olako baino. Naiz eta onartzen dudan, olakoak ere, nire semei pila gustatzen zaizkien, eta noizean behin erosten ditugu. Eta guk sortia daukagu bai, ze taldekide ales daukagu, eta berak ekartzen ditu beti bizkotxua, gaietak eta olako gauzak itxeitu da etxean, beraz... Eskertzen da, olako lankide bat aukitzea, zezuk, zure humiedako itxen duzu, baina ona ez da ez beltzen. Gure, ostra, bakizu, Alesek, pizza ebendiko horea eramantzuen Alesek? Bai, lengunien ez? Pizza Friday. Baina hindu 3.0, 2.0 da ez. Azpizu, jonzala arategira da, azpizun punta bat eman ziola harakinak gurasetu zuela, horrekin, inzuen pizza azpizunarekin, eta, bueno, uste dut, betia, iskinak betiak, eta, bueno, oin bertan, uste dut, alaba egongo dela, eskolan esaten, oraindik zer prestatu dio, beraita eta bedaran bestean agola. Flipatzen. Gure etxean pizza jut jaten du, bakarrik. Eta txorienen dago, eta ikasten ditu kriston erretzeta pila bat. Bueno, hori esan da, arroz espina, gaurko beste osagaietako bat. Bai, saltzaitzeko erabiliko duguna gaur. Gisa esan, han ez da erabiltzen, bueno, han Asian erabiltzen den osagai bada, han ez da erabiltzen entzaladak eta, hori, ontzeko, baizik eta gixau saltzen dako, gixatuen dako, da holan. Guk hemen itxuria gixa dugu, ospina. Bai. Bastakit, esango nagoen... Baina, hori aipatu dutzute, Patria, azken aldian, sukaldari inguruan desente nabil, Michelin izardun sukaldarik indaulan, eta gero eta gehiago ari dira ospina saltzei sartzen ere Euskal Herrian, hemen bertan, eta aina gasik oso puntu hori ikutzen. Hau da, dastatu nituen lehengunien olako txalamasai batzuk, ikusgarriak, eta zeukaten hori, eta ez da aipatu nuen umaten baita, karamelu batein, hau da, azukre puntu bat zeukan, eta hor, gero ospinarekin, eta hori saltzari eman. Saltzari horrek emango dio, kasi gozo puntu bat, gozoa, azkenean denoi gustatzen zaigu, eta gero ere brillo, horako dizdira polit bat ematen dio, eta hori gero eta gehiago erabiltzen ari dira hemengo sukaldariak, ez? Lehen beti horako gauzak gozoak asiarekin eta lotzen ditugu, baina bueno, horiek hartu ditugu hemen ere, eta gure sukaldaritzan sartzen ari gara, sartzen ari dira sukaldariak, errezeta batzuetan, da, esaten, jan ditut ez da ekin nungo bustana ez da izan, da, segon, espezial da, etxean saiatu nahiz da, ez egin berdin atatzen, sukaldariak hori dira truko txikiak ez dituztena esaten. Tradizio berrixa sortzen ez da, eta errezetak beti moldatzen, eta oberako baldin bada, badakizu tradizioa mantendu inbardia, baina, ikutu olako ikutuak, eta bakoitza bere, ikutu personala, bere jatetxean nahi du nahitea dauka, etxean gero nahi du zuen nahin, baina ondo etortzen dira. Hemen txean, gure aragibola honek, egingo ditugu gero plantxan, beraz, zigor, mesedez, baztertuko ustazu horrelan leku aukitzeko. Eta honek, olibo txorrota date bototza dat gainetik, labia daukat 200 gradutara, eta gongo dio 20 minutu labian. Bitxartian, joango gara, errezetako beste gauzak prestatzen. Arroz ospinaren inguruan esatea, ospin hori lortzen dela arroza hartzitzean, fermentatzean, arrozaren fermentaziotik lortzen da, eta, hor ezberdina daude, guk hemen egia da, gehien ikusten duguna hau sushirako erabiltzen dana, arroz ospin ondua dela, azkenean azukre puntu bat ero badaukana, gozo puntu bat, baina badaude beste batzuk dira arroz nola da, integralekoa, arroz integralakin iten dela, pixkat fina, suabea badala, gero iten da arroz gorriarekin iten dan beste bat badao, eta, ezberdinak onpa omen daude, eta, errezeta, segun ze errezeta dan, bat ero beste erabiltzen da.
guk esan dagoa, guk hemen, alde hortatik ez dauko horren oiturarik eta erabiltzen dugu, nik neuk sushirako erabiltzen du bakarrik. Bai, nik sushirako gaur sushi ez dago ingo, baina laguntzeko lagungarri bezala joango dan arroz bat, nik arroz luzia daukat kasunetan, eta ingo beti bezala, Alixua, berakatza kasunetan ez dutza botako, ze hauke, haragigolek eurek eta saltzia bebai, nahiko bizixe izango da, orduan arroza saiatuko gara izatea, zapore neutroa, apurtxo bat. Beraz, hortxe daukau, arroza, apurtxo bat txigortzen, eta ontxe gehitxukotzau, ura, iru gehitxukotzat igual, Bai, egia da, nik beti erakutsi izan digute, neurria bikoa doblea, baina egia da, biterdi komeni da, eta zabala baldin badak gero, eta zabalagoa izan, gero eta gehiago, azkenian hor, matematika kontua, hemen lurrundura, lurrun gehiago zabaltzen da. Hemen, ahoa istuagoa da, lurrun gutxioa atatzen da. Orduan, hemen biterdi jartzen baitugu, egingo da, hemen, agian 3 bota beharko genituzke. Eta azkenean, hori paietan da, ez? Inoiz hartzen duzu olako errezeta bat, Valentziako paia batena, horrelako paiera handi batean, nekusiko duzu agian, 300 gramo bakarrik arroza, eta ia 2 litro salda, ez? Eta igual batean bat arritxuko da bebaiz, esaten dago. Paia bat, 2 pertsona handako. Eta batean eltzen gatzu alako sartagintzar bat, ez? Eta normalien alako izaten dira, zen geruza arrozan izaten da. Ixa ale bat. Ez? Bat bestearen gainean, tokin baten oten da, erdialdean, bestearen bat bakarra hola. Hori da, beraz, arroza, martxan, hemen txobe bai, badaukau beti zenbak izena, baina ez da inoiz jarten. Denbora, bai, oin, ikasi du, kostazegu. Bai, kostazegu, iraiatik, gabize ben. Gutxiraka, moteltxua gara, sukalia bezala, txup, plop, lasai. Hemen txe, joango gara honek prestatzen, edo lehengo ingo saltzia, zein gore lehengo? Esuna? Saltza, venga. Saltza. Apurtxo bat desberdina izateko. Bai, baina saltza eiken, gero saltzak irakintzen egon behar du pixka bat, ero askarri zama. 5 minututxo. 5 minututxo irakiten, gero gauzatzen du. Bitartean saltzia, gero frejitxo, gero. Gero, ez da? Lehen saltzia ingo lehengo. Oso ondo, askerrik asko zure aholko batek. Egia da nik lehen, jatetxetan da lan egiten nuenean, beti bukatzean, gabeko zerbitzua normalen izaten zen, 12 kaldera ero, hartu eta kuadernotxo bat papel bageneukan, eta hor apuntatzen genuen urrengo egunean inberreko guztia, eta gainera saiatzen zen koherentzi bat izaten, ez? Hau da, hau egiten dagoen bitartean, ez? Enau behar, orduan bitartean beste zerbait egin, ez? Da, behiratzen zenuen, egun hortan bukatu ziren, zer bukatu zen, guarnizioren batero bukatu zen, zer, eta horren arabera prestatzen zenuen. Eta orduan, goizean sartzen zinenean lanean, zeneukan apuntatuta, ez, zerrin behar zen, zer bukatuta zegoen bezperan, da orden bat bazen, eta garrantzitsu izaten zen, apuntatzen. Nik, esan, sukaldari askok, gehienak nik uste dut egiten duten gauza bada jatetxetan, eta ondo etortzen dana, gero, urrengo unean jakiteko zerrin behar da, ze iristen zaran, da gero hastia, ze falta da, ez da izan, dan apuntatuta utzi, eta gero hori bai. Honek, erosketa egiten dien moduan, bukatuta, kendu, hau kendu, eta hartu eta dana kentzen juen. Nera nahixa sukaldari dela, profesionala gainera olako enpresa hundixetan eta elan itxen dauena, eta berak esaten dago itxu, sukaldarixak, sukaldari baino gehiago, gara, antolakuntzan bikainak. Antolakuntza aukibiozu sukalde baten, bai, ara bai. Beste edoze baino gehiago. Nahiak nik ikusten dute lanian, da zu ikusten zaitzut, da jende holan sukaldari profesionalak, da dana ordenatua, antolatua, da asko izaten dabe bai, hori. Hori ostoleitza eskolan erakusten dute, ez? Nola antolatu behar zaren, ez? Zer daukan preferentzia, zer behar duen, orduan, behar badu zerbait, labekoa sartzen duzu, astu iteza, eta bien bitartean, eta nire egunerokotasunean hori egiten dute. Hau egiten egon bitartean beste zerbait egiten egon behar da. Orduan, garbigailoa jartzen dut, beste jartzen dut, eta noa egiten bitartean, oeak egiten noa, ez da izan. Ero bestea, eta beti bi gauza aldala, 2-3 gauza batera eukitea egin da. Eta holakotan, nik esan dizu, apuntatzean eta gauzak etxeko lanetarako bai, Etxeko lanetarako oso ondo etortzen da hartu, eta egunerokotasunean da eukin apuntauta, ohitura batzuk, aste arteetan da ostegunetan hau ingo du, bestetan, eta
etxerako be, antolakuntza nik uste dut ondo etortzen dela. Batzui, naturalatzen zaie, eta beste batzui, bueno. Apuntatu egiten dugu, espada. Hori da. Hemen txeingo usaltzia, egiotena da, berakatzak zuritxu, eta jengibria bai azalaken du. Hau inbidogunez, saltza irekin, ez dakit, infusio bat askarra izango da, 5 minutuko izango da, baina irakiten egongo da, eta gero ingo duguna da, berakatza eta jengibriak kendu. Beraz, satixak biditzugu, bueno, haundixak, ez? Berakatzak euren ataletan, eta jengibria, holan erditxik edo sati puxketa haundixetan. Orduan, sartagina hementxe, eta saltzia joango da. Lehengo? Soja saltza. Soja saltza. Vale. Gero ingo bebai, ospina arrozana. Den berbain dugu, ospinana. Gero, azukria bebai, 60 gramo. Vale. Bakitzuen bebai gustatzen jakela, ospina eta azukria lehen komentatu duguna. Gotxuian saltza. Bai. Biko ja hartu itxu ze, hau da, itxaskorra benetan, Hementxe, bat da. Bai. Gotxuian saltza, deskribatu, Patri, jendean dako nola izango zen. Hau be, pikantean taldean dago, gazigozoa... Pikantean, oso pikantea. Bakitzu, nitxu nian hemen honez aieskixak korearrak, hamburguesa hori, eraman nagoela etxera. Eta, bueno, gero etxien, prestatuko, eta hinauen beste saieski bat osua, eta prestatu nauen, da esan nauen, 4 pertsona gara etxean, bengo, eta nondako? Bakarrik nik jan nauen. Ez zitzaien... Gustatu, baina batek jan, eta zelan pikatzen dauda, ezin izan zaren bukatu. Orduan, nik jan nauen, egun baten, urrengo egunian afaltzeko be, han naukan taperra, eta pentsatzen dut, 3. egunien be, hor aukiko tela gehiago. Beraz, egisa da, 150 mililitro, erabili nitxula, urrekuan saietzak itxeko, saltza horretan, eta kasu honetan doiaz, 15 aragi bolen prestakuntzan, eta hemen 20 gramotxo, beraz, ez da gauza bat, olan... Bale, eitzen genuen hau, eskala, eskual, pikantzen dana. Guk hemen dago Albertus eskala. Albertus eskala tabaskua be pikanti da? Bai, orduan nahi dut esan, Albertus eskalan zenbat haragi bola jan alko lituzke berak, bat... Igual oran pintxotxo bat. Pintxotxo bat, orduan horrekin badaki pizka pikatzen duela. Erdi razioa, 2 edo 3. Hemen txebe bai, saldatxua. Oso, ondo. Eta, hor joango gara, 5 minutu, irekiten hemen hasi da. Baina, bueno, 5 minutu utziko, eta bitxartian, bat bi, 3. sua piztu. Horre fregitzen. Da, haragi bolak, egingo itxugu. Bueno, Korea, Patri, egia da ni Koreako sukaldaritza ez dute, gehi jarraitzen, errezeta bat egin dut uste dute txorieneko historian korearra, baina Patrikin dizkigu honek corn dog korearrak, egin ditu, Egia da, enitzak horretzen hori. Bai, gero hamburguesa, gero Koreako arrautzak ere prestatu dituzu. Egia da. Bai, Korea, hemen badaukagu txorienen neiko presente, eta, hemen nio inetorri naiz, kimchi saltza, saltza berez da, hartzidura bat da, kintxia da, azkenean egiten dute, beraien tradizioan urtean behin batzen dira, eta kintxia familikoa batzen dira kintxia egiteko, eta nik hori zaik gaur egun mantentzen dute, baina pizkat hola nik uste zer, rito moduan jentea etxekoak eta batzeko, eta etxean beraien kintxia egiten dute. Kintxia da, hau zera, asa, holan fin moztuta, eta gero doia ospin batekin, doia hori pipermin pila batekin, eta pikantia da. Ezberdintasuna bak usadukan gure hartzidu, hemengo oikoena asarekin egiten da, baina badauzkate beste barazkiekin egiten dana baita. Baina ezberdintasuna gure ospinetako asarena, erolako txukurrut batena, da gero egiten dutela ore bat, egiten dute saltzantzeko bat, hartzen dute asa, botatzen diote gatza, lantzen dute, hori bigundu arte, hor neurria gatzan oso garrantzitsua da, gero botatzen diote pikantea, jengibrea botatzen diote, eta gero egiten dute saltza bat. Saltza hori da, azkenean, hartzen dute arroz irina gehiura, ure irekiten jartzen dute, eta arroz irina botatzen, eta loditu egiten da. Olako, zemento lodi bat egiten dute, eta gero hori botatzen diote asa horri. Naztu egiten dute, gero sartzen dute olako ontzi batean, kristalesko ontzi batean, eta 21 egun gutxienez hartzitzen uzten dute. Eta hau esaten dute, izan zela, neguanan ezer jatekorik ez zaukatenean, asa hau jaten irauten zutela asteak eta asteak. Probatu duzu?
Bai, probatu dut, guk hemen daukauna. Eitzen, ez. Irakurrita daukat, teoria badaki nola dan, baina badakit Kristo aurreko lehenengo mendetik ja badaudela hori egiten zala, garai hartan jakonean badago idatzi den batero, eta orduan tradizio handia dagoela, eta hori urtean behin batzen omen direla familikoak kimtxia egitera etxean. Nik ez da izen batera, egingo dute, etxekoa batzearen gehien bat. Da hemen, hori, simbolikoa. Da hemen kontzertbak eta itxen dugun bezala. Hori, nire txian beti urrian tomata da. Abuztuan, hori, egaluziana, ez dakiz orduan, oitxuria familia esan altzean biltzia. Lehen, maus pertsona egoten ziren, ointxe igual, amama eta zu. Eta lehen beharra zegoen. Lehen beharra zegoen gaur egun, beharra ez dago, baina, aitzaki hona da. Politxa da. Hemen txe. Daukuk dana martxan. Arroza, bukatzeko gutxi geltzen gako. Horri, itzali eta tapa jartzen maiozu, bera bakarrik bukatu da. Mentxe, zerora eta ontxe tapatxo bat jarriko zau. Eta hor, utziko. Hementxe aragibolak, badabiz, huertetxo daukagu hemen zua. Horrek, saltza hau loditu mardozu gero? Eta saltza loditu inbio, hor daukat hartu almido, ja. Beraz, hementxe. Itxango du labekoak atera arte eta horre frigitu arte, o nola? Bai, bitxo, egin gogu. Haunek bukatzen utzi, eta etorriko gara saltza potoltzen, eta, ja dana putxo bat zerbitzatzen. Itzuri gustatu zait. Zein? Potoltzen. Potoltzen. Gu potoltzen garen bezala. Hementxe, gure aragibolak, plantxakuak, labakuek deitxu dozku, eta behitxuzako kolorian, badau desberdintxasuna. Honei egitxera, honak irinetik pasaitxugu, frigitxu inditxugu, damen, holan, zu bizixan, orduan, aurrek bebai emototza beste ikututxu bat, ez da? Hor kontaktua dago beroarekin zehatza. Egia da, labea izaten baduzue pizzakin esaten duen, holako 300 piko hartzen dizuen olako labe bat, benetan txigortu egiten direla kanpotik baita ere, aragibolak. Hemen txesutik, kanpo. Osondo. Apurtxo bat garbitxu, eta saldia ingo duguna da, lehen zigorrek potoldu. Eskako guztau potoldu aditza. Guztau jate, iruditu zait oso izen, potoldu. Oso polita dala. Loditu. Hori, behitu, imaginatuko, ez? Loditu esaten daba. Maite minduen eguna ero hori, nire potoldu txula astan na. Entxingo, almidoia, urakin busti. Eta loditu saltzia. Potoldu. Azpeikin me potoldu esaten omen data. Potoldu. Mondran be bai. Guri hemen gidoilari jaunak, nik enekien hori, zure, nik uste nuen denizala beti zure maitasun bakarra, baina gidoi jarri digu maitasun platonikoak. Eta zuri maitasun platoniko moduan jarri zu otoloingi. Baina otolengi... Ez da, Patri, ni profesional bat naiz. Otolengik zenarra dauka, gainera, otolengi igual ni bere amor platonikoa... Orda, baina platonikoa da, ez? Platonikoa ez da norbait ezin duzuna lortu, ero ezin dana... Ez, hor maitasuman nahiko zen... Baina ez da nina zela oso salia, beria, gustatzen gatela, bere liburua zelan kosinatzen dauen, baina ez da maitasun platonikoa... Hori da berak ingurotela... Bale. Bakarrik bere errezetan bere errezetenkin ligatu nahi duzu bakarrik zu. Hori da, nik bere errezetan bida ez jate asko interesatzen. Bale. Bueno, eske, maitasun platoniko, nik benetan egizan ez dut jakin inoiz, irakurrita gero bai jakin maitasun platonikoa da, nik uste nuen... Soñez igor, apurtxo bat moztu betzut matea... Bai, bota, esan. Ze, saltza, behitxuzerako, gorputza hartu dauen saltzak, potoltzen dabil, potoldu da. Eta botako zau igual labekuak, bai. Danak, bai. Bai, Patri. Horre por hemen irakiten pixkat. Baina zen bat hau dauzkaun hemen potoltzeko guko gaur. Haukiko ditxugu. Claro, janiten dute, hau behi. Pero jakingo dugu desberdintxasuna, zeinan labekoa eta zeinan... Bai, nik usteko. Hombre, gero gainetik, honek antza duka, atzoko glasatu egin genduena, atzoko arkume hanka horiek glaseatu saltza be holan pixat, potolduta ere gukatara genduen, baina berrilloa egin esan ikusgarria duka, eta hori ematen dio azkenean, lehen egin duen nasketa horrek, ospina, azukrea, horrek ematen dio azkenean dizdira honi, eta, saltza hau, pila bat. Eta zesan bezaztasun maitasun platoniko inguruan. Nik platoniko hau zenuen, beti gustatu izan zaizun pertsona batero, baina izan behar da, omen da,
inoiz ez duzuna lortuko, ez? Platoniko izateko... Bai, ez da hit. Baina hori badau pelikula bat. Bai. Txarra, holan. Horrek, ez dakit nola ditzen da, baina horrek komedia erromantikoak eta bitxu dau pikote bat. Eta... Txonkrispetak. Itxen daue, zerrenda bat. Bai. Eta nik, adibidez, Denisekin, ez? Imaginau nire gustatzen gatela Miguel Ángel Muñoz. Ez Miguel Ángel Silvestre. Estalone. Bale, beste. Eta horren guztien da tipoa, eta hori jarteo zerrendan, eta esaten dut, behitxu, nik inoiz ez dut adarrak jarriko, baina hau etortzen bada, zuk baimena ematen doztazuta, bai. Pertsona bat aldozu aukeratu mundutik, baimena daukosuna, zeda hain ezin eskua, ezin jozula lortu. Da orduan, neskak itxen dau zerrendia beria, da mutiak beria. Da orduan, mutiak kasualidadez, ezagutzen du bere zerrendako bat. Eta? Eta, bueno, gero pelikulia ikusi biko zu. Bai, eta, ez dakit ikusiko duan, spoiler. Bueno, adarra jartzeotza, eta neskiak ez dutza barkatzen. Zerrendan zauen, baina, gero praktikan, ez dutza barkatzen. Orduan, hori zan, salako bere maitasun platoniko. Zu jarriko zen du norbait olan baduko zulan zerrendatean Denis eza parte. Denis danire, maitasun platonikoa ez. Denis danire maitasun bakarra. Bakarra. Ez zenuko lan bat jarriko, holan, ez? Ez. Zuk? Bitu, lehen, egia da gaztetan pila gustatzen zitea aktore moduan, da legunean itxegin genduen berata, zero atzo, hemen lantaldean, Winona Ryder gustatzen zitzaidan pila bat. Oso politia. Bai, baina hori, ez da izan, lapurtzearen inguruan ez da izan ibilizan emon, da Winona Ryder rapatu zuten lapurtzen. Ni neska jasuz, zen ez ez zidade, eta bat dago jente bat, bueno, izotasuna, ematen diola, morbo hori lapurtzarenak, ez dutela, beharra ez dute. Apurtxoa makarra. Winona Ryderret diru aldetik nik uste dut, pixka geixio izango dula. Gutxi geixo, Bueno, orduan nik Winona Ryder jarriko nuke nire zerrenda hortan. Oso ondo. A ber, maia delen ados dauen zerrenda. Auskalo. Beste gauza bada. Bueno, venga, platera. Zerbitzatzeko prest, hemen txeago zenbatur. Hemen, arroza, Lucia jarriko, bueno, oinarri bezala edo hemen aldamenean, lagungarri moduan, gero eragisa gainean, eta holan, sesamo hasi batzuk. Hemen aukitzen bozu olako belar freskoren bat, adibidez, ez dakit tipuletan berdia atzekoa. Zitzitza holan fresko puntu ematen dio horrek eta ondo geratzen. Oso goxua. Eta Brad Pitt ez? Brad Pitt zarra da? 60 urtekoz bakarri, baina berrogei dagoela moten dago. Baina, seguro zu. Ez da gine generazioako dalako, tia. Zure generazioako ez da? Bueno, baina pelikula bere generazioakoak ikusi da, nahi dut. Nibe bai. Baina, bueno, horrek ez da gura esan, ez dakit, nahi gaztetxua gustatzen jat, nahi da dekua bintzat. Horrek, hainbeste bikotea, bera sarra da, bera neskia gaztea, hori estoia nirekin. Aukeratzeko eta... Eneko zardoi? Euskalduna, hemen gu, Bale, zure... Eta, orduan sesamo pixka bat? Sesamo pixka bat, gaietik. Zeneko asko gustatzen gat? Aktore bezala. Hori da, oso. Erantzun bikaina, Patri. Oso profesionala. Bai. Gaina bere anaia zautzen dotander. Ez da, igual bronka botetzo, ez da. Hemen txe, gure aragibolak, gure harrak. Eta... Sarteia ona, xina batera. Hemen txe, hau, igual, bero. Hola, nahi xie. Oletik jango. Bai. Hola, hori gainean jarrita. Ale, ba. Betxu labekua, hau baki labekua dela. Ni baki eta sartaiako dela. Vale. Eta sartaia imungo jo. Ze ona? Albertometroan, hau dago... Suabe. Ez dau pikatzen. Mesedez. Patri, gero apur bat etortzen datzetik. Ez esan ez dagoela pikatzen. Pixkat bai. 0,1 bat. Ez dutu gehiago ematen. Zuk zeko sinio bitzuin. Nik. Borraja. Zako izen politxa. Horreratu bezala hori, borraja prestatuko dugu, eta, bueno, urte batzuk badira, azkenengo borraja prestatu genuenetik txorienen, eta gaur berriro ekarri dizuegu. Prestatuko tolan patata pure bat ingo diogu, eta era holako, manik etxean kardua normal egiten dudan bezala. Urdai espikorik ez dio botako, baina holako almendra saltza batekin ingo dugu, eta errez. Ni hasi naiz hemen pixka garbitzen, baina kontatuko dizuet nola ingo du. Oso, no? Borrajari ostoak endu, ataletan moztu eta garbitu ingo du. Gero, lapiko batean egosi, 8-10 minutuz, ostu eta gorde ingo du. Patata egosi, zuritu,
eta ero sardeska batekin txikituta, oliba olio pixka batekin pure bat egingo dugu. Sartagin batean olio txorrota bat jarri, gero hor almendrak pixka txigortuko ditugu, baratxuria txikituta bota, eta ero gorputza emateko almendra irin goiarakada bat. Bustiko dugu borrajaren urarekin, saltza hortan borraja sartuko ditugu, eta ero izango da plater baten oinarrian patata purea jarri, eta borraja gainean, eta listo. Holako zerbait. Borrajak jendeanik, pilo bat entzun dira, badakizu eta euskaulan pintxoa modukoak, hemen ikusten dira, nola dauzkan pilo bat. Bai. Hau, ja ez da bi hiru egun da damazki etxean, da geratu simelduta, baina hemen Durangon erosi nuenean, zegoen fresko, etarteko lagunei eskerrik asko. Batzuk egiten dio hartu eta estropa hau alambre duna, horrekin rarra eta garbitu eta kendu egiten dizkiote. Egia da, nik etxean egiten ditut, xinak entzen dizkiot, eta gero egositen ditut, eta egosita pintxo horiek desagertu egiten die. Orduan nik ez dizkio kentzen. Kendu nahi badizkiozue? Kendu. Ostoak janiten dira, kasu honetan nik ostoak ez ditut erabili behar. Baina nahi izan ezkero, ostoak eta guzti, etxean patatakin egiten baduzu, osto eta guzti erabili. Edo eterrari baten dako lan porru apurtxo batekin, edo krema baten dako bai... Erabilan da. Hori da, baina bota, inoiz. Ez, erabiliko ditu. Bai, nik borraja egiz esan, oitxura handixa dauen ere txian jateko, baina beti kontserbakua. Beti, bai, kontserbakua jaten dugu pila bat, ba hori, furdai azpiko apurtxo batekin, berakatzakin, da horan, baina freskoa, nik ez dut, sekula, ez erosi, ez kozinatu ez. Probatu nuen nik urdai azpikoa borraja gabe, ze ona. Patri, probatu zu inoiz? Zeo ze entzun dut. Bai, ziren ez aldia danez. Borraja egia da, a ber, nik batzutan aurkitzen da, fruta dendara juten izenan, da aurkitzen da batzutan, baina beste askotan ez, eta inoiz supermerkatu ematen ere ikusi izan dut. Baina, bueno, hor honena, Durangaldian daukagu, hor badaukate Durangoko merkatuan postua jartzen dute, astean irun, bertako ekoizleek, beraien artean, eta idatzen nien Instagrametik. Ze telefonoen euken da, parkatu, borrajarri bakazu, eta biharko izango dut, jo, esan, jaso nuen, ere nuen jaso nuen, eta zeon ostuatu eta fresko, eta arate egin itzen handik, eta esazio, ze borraja elegantia, eta egia da gero, jentearekin, jentea jaten du, nik uste nuen borraja lauk jaten genuela, baina badauka jenteak ohitura, Jo, supermerkatun baten ikusi izan dutena, izen da borraja hau garbixa, eta holan... Enborra bakarrik? Enborra bakarrik, plastikoan, plastikoan noski holan... Bai, enbasatua, holan, utxian enbasatua, eta garbila da kosinatzeko hau da. Hemen itxen dozuna, estropa joakin pasata, baina hau saltzen dut zuenean. Nikolan ikusi izan dut. Nikolan kardua eta holan, baina borraja ez dut ikusi. Bai. Borraja noixian behin, da sasoian da. Ze normalian neguko barazki bada, orduan neguan oso tipikoa da jatia, sopatan, nik lekapatatak jaten duten bezala, hau da. Purtxo bat berakatzakin, patata egosixakin, eta holan nik, eben gidoixa jaten dau, sukuan bebai jaten diela. Nik sukuan, ez dut entzun be. Patri, lehune onginen hitz egiten, nola honek likuatuak, suku berdeak, eta hor seguruenik norbait jendeak hartuko duela, ez dakit. Lehen suku, urdai azpikoan txizti esan dozunez, beste batek esango zaren bezala bebai, jo, hau ez, borraja sukua. Laranjana probatu duzu. Laranjana. Bai. Bueno, nik ez da itolan, baina egia da, borraja, ni hemen egin duen, gozuen gehien etxean gustatzen dena da, holan, otarrizkekin eta arrautzan aski batean, asko gustatzen da, baina salteatuta ere oso gozoa, probatu ditunik baita, salteatuta legunen honek alberdik esan zian moduan. Patatak egozten, hemen borraja, 8 bat minutu, eta bien bitartean jo naiz, baratxuria txikiten, eta almendrak ingo dituela, xerratan eta moztu, perresila ere bai, eta ingo du lako saltza berde antzeko bat, baina saltza berde hori ingo duguna da, busti, hemen borraja egoztetik erabilitako urarekin, eta loditu irinarekin loditu beharrean, almendra irina daukator. Orduan horrekin lodituko, eta gero horrekin da borraja. Oso ondo. Borraja aipatzearen Frantzian eta Italian kontsideratzen da luxusko produktu bat. Hau da, guk hemen ez dakit, zainzurixak izango ziren bezala holan, ordaintzen ditugula eta gustatzen dira da, dira gauza luxuskoa, beurendako borrajia, bebai, badaut artien. Eta gero, borrajan hasi zen olixua, holan kontzentratua, medikuntzan bebai asko erabiltzen da. Eta antza, zirkulazio arazuak eta izaten badituzu, sendagai bezala oso ondo doia.
Beraz, bueno, erabiltzen da gero bakitzu vitamina A, vitamina B, potazioa, bai. Espaldi ez dugu nire. Egia, borraga, zirkulazioen dako, asunak, osinak oso ona dira, eta borrajak badauka, iletxo horietan, pintxo horietan badauka asunan itxura pixka bat, orduan ez dakit, familikoak izango diren asunak eta borrajak, baina igual horti pixkat ere jungo da, ez dakit zentzu izango da. Igual bai. Auskalo. Gero saioa holan amaitzeko beste maitxasun kontu batekin gatoz gau San Valentineko egunan gauzelakota. Eta da, zuk, bakizu entzun dozu, engunean irakurri nagoen interneten da ezin naben sinistu, Da badau galdetegi bat, da, bi pertsonen artean. Eta esaten da, bi pertsona horrek, erantzuten badaue galdetegi horrei, holan, begixetara begira, daukiela probabilitate asko maite mintzeko. Naiz eta beraiek ez ezagutu beraien artean? Hori da. Ze Arthur Aronek oindalago 20 urte inzaben olako ikerkuntza bat da jarri zitxun bi pertsona, orientazio sexual berdinekuak, eta insotzen galdetegi bat, holan, intimidadia apurtxo bat, apurtzeko, ez? Bai, apurtzeko. Orduan... Gabi apuzkerra botatzea itxuzu? Osa, holako galde? Ez, zien gixo, batzuk zien orokorrak, hau da, zein da zure plater gustokoena, ze abeslari gustaten gatzu, eta gero, zien batzuk, geixau, elkartzen sotzunak beste pertsonakin, adibidez, aipatu, 3 ezaugarri, aman komunian ditzuzunak, beste pertsonakin. Edo, ze daukotzu bestia, ze da beste pertsonai, geixen gustatzen gatzuna, beste pertsonana da. Olako galderiekin sortzen da azkenean intimidadia. Eta ikerketa hori inzaben da, justo lehengo bikote hori eskondu zen 6 hilabetetara. Eta orduan berak esan zaben, arrakasta auki dau da galdete gisa da. Bat egin du euneko zehatza da, euneko euna. Orduan, bueno, nik galdetegi horretan ez da sinisten, ze irakurri ditzu galderak eta... Eta, bueno... Ez da, bestera mundu oso maitxe binduko zan. Ez? Horako Tinder zita baten, da zuek eruten dozu zure galdetegia. Kaixo, urte asko zigor naiz, kaixo, eseri hor, galdetik badaukat. Zein da zure plater gustokoena? Makarroiak, oso ondo, pum, ez zuketanik sentitzen du, gaur nahi bozu putzaka batzuk emango ditu, baina hortik aurrera gehiago ez da gogo. Ez totolan sentiru, ez? Ez da, besterik uste izango. Bueno, sentitzen du. Bueno, nik ez da, borraja izango zuen, baina gure borraja hemen egozen dago. Ez dizut esan, arrautza egozia dukat hemen, gero agian arrautza egozi nik horri karduari eta botatzen dio beti, hola txikituta. Orduan ezer, patatak ordu erdi behar du hemen egozten, honi beste 5 minutu erutziko diot, ez du gehiegi egoztea nahi, eta behin egozita dauenean, izango ditu baratxuria txikituta, hauek, almendrak ere txikituta, perresi ere txiki inda, eta izango da, saltza egin, patata purea egin, eta dana patu. Bueno, prest gaude, platera bukatzeko, patatak egozita, borraja egozita, dena, misen plaza, prest, orduan. Esan dago, lehenko, oliba olio txorrota da on bat, eta hemen jungo naiz txigortzen gure almendra xerratan. Beldurga, venga, hau, edanak. Gero, behin, gorritu denean, baratxuria botako diot, eta gero, almendra irinarekin lodituko dugu, eta hemen salda pixkat utzi dut, eta hori erabiliko dugu loditzeko. Borrajaren ura. Eta bien bitartean, jungo naiz, patata egosi dugu, eta ingo dugu lan, zaten da moden, nolako patata pure... Artisaua. Artisau bat, bai. Gatza eta piperbeltza eta oliba olio txorrota on bat esterik ez duen erabango, Hola, nago lan, eta hau, bitartean. Goxua, errezeta hau, honek bai balixu dagoela norbait mantemintzeko eta ez galdetegi hori, ez? Kosinatzean ikpentzen dut badala maitxasuna seinale politxa. Naiz eta, nik pentsatzen naiz eta, igual errezetia eskatzun hain ondo ataratzen, baina horrek daukan esan nahia, ez? Da, bitxua, gorritzen da bile, botakotzu berakatza. Ondikan ez? Gorritzeko, bixo, dana gorritzeko. Bai, bale. Bai, lasai, ni beti adi. Horrek daukan esan nahia, ez? Azkenean norbait kezkatu da, zugan pentsatzen dabil, erosketak egin ditzu, menua bebai pentsatu indau, gero janarixa egon da prestatzen, beraz, gero zerbitzatu indotzu, beraz, naiz eta
Jo, zaporez igual ez izan honena, esaten duzu, jo, ba, ez dakit. Bai, ardura bat jarri duzuan, ero ez dakit ez? Bai, nire ama materek beti esaten dau, berak beti kozina izan dau, etxean, eta galetzotzasunien da zein da zure plater gustokuena. Eta beti esaten dau. Bestiak iten dauen. Bai, bestiak iten dauen edo zer. Bai. Beti gustatzen gakola, ez? Nik hori beti. Eskertzen dauela pila bat. Gura aita zanak askota, bera, aita kasetaria zan, da jatetxeetan daulan kritiko gastronomo moduan erabiltzen zan pixat, hori ere, eta niri eramaten ninduenean, azarrotu itazan, zu itana gustatzen zaizu. Ino prestatu badau, goxua da. Osa, beste ino prestatu badau, ni gustatzen zait. Eta hortan, pixat, baina ez dakit, kritikatu pixat da, goxua da, baita, gustatzen zait. Ba, ez esangotzut da. Ez esangotzut. Maira karri didate, nitrako prestatu dute. Hombre, azken nik, hemen aipatu inoz, zerbait txar-txarran noz, ez dakit, jandugu inoiz, egizan. Bueno, borrajak, hemen, gure patata purea, ere, egin da, erdi egin da daukagu. Tratarako zu piper platertxo beltza, bat. bai, platersako bat, Patri, mesez. Honekin? Ondo? Boi, Bai. arrautza egozia txikituta ere. Bertara, eta, bueno, hau, nik etxean, kardua etxean, holan prestatzen du gutxi hori era, holako errezeta hontan, bikain. Gatza, probatuko du, haber nola dagoen, beste koiara datatzen maia zumezez. Nosi baiet, zeo zer gehiago. Ez, eskerri asko, oso... Pintxe hona da. Gatzez zer modu dagoen? Zeko jaraki baina. Honek, hau da nazteko erabilu dana, hori probatzeko. Hori probatzeko. Indostaz bat aratzea probatzeko akarra. Bai, a ber, gatzez eta ondo dagoen, Saltzak egin iztio jarriko, Ui, ama. Bero hongo da, Behar badu pixkat, esan, Bihar da guai. Bai. Gatza botako diogo. Bi vuelta. Suena. Eta, bueno, platerera. Hemen, esan dako, oinarria. Batata pure pixka jarriko du. Suena. Eta listo. Bihar ustegun biralak. Oi, egisa da, interneteko errezeta famatuak. Bai, bihar dalkar bat. Lana dauka, A ber, ematen dira denbora dana iteko. Jo, neria super erresa, nik gitarteko bat. Bueno. Nik bixar ez dauka lanik. Bai, gitarteko inda probau. Nik egia esan, asmoa da, holako ravioli batzuk egitea. Bueno, indala, txerrimasaiak duela gitxin prestatu zen itxun, ez, Patri? Bai, nik pastakenen itxun, bai? Bai, baina, bueno, ni beteak. Jo. Bai, a ber, ezkenean... Zerako luxua. Egia da, hor, zai izaten da batzutan aurkitzea interneten honek. Zerrezeta askarrak izaten dira, eta batzutan programa betetzeko komerik ibiltzea itxun. Baina, bueno, hemen dauzkazue gure borrajak almendra saltzarekin, patata pure gainean. Hai. Biteldi... Eta nik pentsetan dut, bueno, frantzesei, eta italarrei, lehengo aldiz, igual arrazoi eman bijaket, zau, luxuzko produktua da, Bai. Eta merkia. Eta osasuntxua, eta politxadana dauka. Beraz, gaurkoan, bueno, arrakasta itzela, bixar, espero dugu, bueno, emaitza bardina izatea. Bai. Zuek etorri da, konprobau. Guek, zuek gorko egunean ere, maite zaituztegu. Agur.